Bueno, kaixo gu Eljonan taldea gara eta aur literaturari buruzko analisiari hasiera emateko lehenik eta behin hasiko gara oso egokiak iruditu zaizkigun liburuekin. Torratarako nik lehenengo biak aukeratu ditu. Lehenengoa El mar de Darío da eta bigarrena ¿Por qué a los niños se nos caen los dientes? Las preguntas esenciales del CB. Bueno, El mar de Darío, amak Dario oean usten duenean eta gauaren sarreran Dario oraindik ametsa ez den beste espazio batera bidaiatzen hasten da eta errealitatearen mugak alde batera utzita, dena posiblea den beste lurraldetara bidaiatzen da. Liburuan agertzen diren testuak orokorrean nahiko laburrak izaten dira, baina oso adierazgarriak izaten dira. Eta ilustrazioek protagonismo handia dute istorioan zehar. Irudien bidez, Dario aurraren emozioak, bakardadea, ametsak, beldurrak eta barruko pentsamenduak agertzen dira. Adibidez, esena honetan esaten du esena. El niño avanza con un brazo mientras con el otro estrecha fuertemente a Tapón contra su costado, porque en el fondo del mar le produce algo de miedo. Pero Darío sabe que su mamá y Tapón le protegen. Beraz ikus daiteke nola hemen beldurrezko izaera duela, itsasoan dagoelako. Horrek agerian uzten du irudiaren eta ilustrazioen arteko harremana oso aberatsa dela. Ilustrazioek emozio asko transmititzen dituzte eta askotan hitzek baino gauza gehiago adierazten dituzte. Eta horregatik guztiagatik El mar de Dario oso baliabide erabilgarria iruditzen zaigu aur literaturan erabiltzeko eta erakusteko. Alde batetik irakurzaletasuna erakusten duelako, emozioen lanketa ahalbidetzen duelako eta hori aurrengan oso garrantzitsua delako eta aurrei literatura modu artistikoan eta sentikorrean bizitzeko aukera eskaintzen dielako. Aukeratu dugun bigarren liburua Las preguntas de Zoe da. Liburunen protagonista Zoe dela neska oso azkarra eta txikia da eta denbora gehiena ematen du gauzen zergatia galdetzen. Eta bere familiak gehienetan ez dakite zer erantzun, baina bere anai nagusia Tomi deitzen dela, beti erantzunik burutsuenak eta divertigarreneak aurkitzen ditu. Hala ere, bere familiak beti aurkitzen du benetako erantzuna Zoen galderei. Nire ustez aur literaturako liburu oso egokia izan daiteke, hainbat arrazoiengatik. Lehenik eta behin funtzio didaktiko oso indartsua dauka, izan ere, hainbat eduki irakasten ditu liburu osoan zehar, eta ez du informazioa modu aspergarri bat ematen, baizik eta hori elkarrizketaren eta galderen bitartez informazioa ematen du. Eta beste aldetik funtzio ludiko presentea oso dago ere, kasean azaldu den bezala aur literaturak entretenimendua eta plazera eman behar du, eta liburu honetan zehar txantza asko egiten ditu bere anaiak, beraz alde horretetek nahiko ondo dago, eta gainera irudian eta testuaren arteko harremana oso indartsua da ere. Irudiak ez dira aipagarri gisa jartzen, baizik da testuaren lagungarri bezala eta informazio gehigarri bezala eskaintzen dira. Nik gaur defendatuko den liburua Tximeleta belarriak deitzen da, eta liburua proposa dela uste dut, aurrekin antzarako orduan, emozioa, autoestima eta desberdintasuna onarpena lantzen dira. Lehenik eta behin irudien eta testuen harremana aztertuko dut, eta esan barra dago, irudiek testuarekin bat egiten dutela, irudien laguntzen da, historia pizkan gehiago ulertzen, eta hori oso positiboa da. Hau da, osagarriak dira, bi gauzak. Eta, ipuina honek, mai izeniko neskatze baten egoera azaltzen da, nola beste ume batzuk maietaz garraitzen da belarriengatik eta beste gauza gehiagogatik, gero bateko da beto, eta irudiek emozio gehiago ematen diote eta gehiago transmititzen. Adibidez, ikusi dezakegu marrazkietan kolore biziak eta fantasiasko elementuak erabiltzen direla. Eta horrek, hemen ikusi dezakezu moduan adibidez, eta horrek erakusten du Magik kasu honetan irudimena bertzen duela irainak zerbait polita bihurtzeko eta orduan beraz irudiak
ez dira epangarri hutsa bakarrik. Historioa osatu eta umei emozioak hobeto ulertzen laguntzen die. Bueno, jarraitzeko hizkuntza eta estetikari dagokionez, histeria esango genuke poetikoa dela eta aberatsa. Gainera dauz, esaldiak musikalak dira eta rima dekote. Irakurtzen zuen bitartean, erraza da irakurtzeko eta kontagiatzen dut, ezta? Gero, garrantzitsua da bai, umea ez da beratontik hartu. Azkenan gaia sakona danez, ez da liburu bat hain erreza, ulertzen da. Eta gainera gai sakon hauek modu artistiko batean aurkezten da. Egileak, hau da, Luisa Aguilar eta Andere Neves egileak erabiltzen dabe akuarela moduko arte bat. Adibidez, irudi guztiak dira bizkat akuarelekin, kolore pilo batekin eta testuan ikusti dezakegu sakona dala, gaia sakona da eta erabiltzen dauen oso era erraz batian pila bat kolorekin eta holan gauzak hobetu ulertzeko eta hemen ikusi dezakegu pila bat emozio eta holan marrazkin bidez. Nik gomendatuko nuke bereziki uste dalako garrantzitsua dela aurrek irakurtzea bereziki aurren artean errespetu hori sustatzeko eta ulertzeko nolako diren gauzak. Naiz eta hemen historian kontatu norbaitek irentzen badotzu gauza positibo moduan hartu dezakezula hori ikusteko bebai zer egin behar da eta zer egin ez da. Eta bereziki horregatik landuko nahi eta gero bebai erreza dela irakurtzeko ze irudiekin eta holan oso erraz ulertzen da historia eta horregatik bereziki. Bueno, gaurkoan Garazitanik aurkeztuko dizuegu 3 liburu iruditzen zagunak alde onak eta alde txarrak dituena, hau da, erdizkako liburuak dianak. Eta, bueno, lehenengo liburu aukeratu duguna ez izan beldurrik karramarrotxo deitzen da, Chris Houghton idazle eta ilustratzaileana, beakin ditu liburuan ilustrazio danak, hemen alde zuen ikusi bezala, zelakoak dian. Vale? Eta, bueno, historioan karramarrotxo, hau da protagonistia, lehenengo aldiz dihua ondartza bere amakin, eta hasieran gogoz eta ilusioz do, baina ipuina aurrea junala konturatzen geha karramarrotxo zuztago etxen dela, olatu handixak dozelako. Eta amak pixkanaka laguntzen dio hauzartzen, eta bueno, azkenian esperientzia berri honekin gozatzen hasten da. Guretzako liburu honek daka gauza bat faltazakola, pentsatzen dut, historioa bea nahiko laburra dela, eta gaina abentura bakar bat kontatzen doala, hau da, abentura bakar bat dakala, dala itxasoa sartzia. Ez? Eta hori, igual pixkat entretenigarrixo izango bazan, pentsatzen dugu ume gehixontzako edo publiko zabala guantzat alko zala izan. Baina liburuak gauza pila bat ondaka ere bai, adibidez dakala ilustrazio oso politxak eta oso koloretsuak, eta horrek azkenean atentzioa deintzeu umiangan, eta emozioak ere oso ondo transmititzen ditu, kasu honetan beldurra dan emozio oso garrantzitsu bat umietan, eta beldurra bezalako emozioak landuta aldegu lortu liburu honekin aurrera pauso pilua. Eta orduan oso egokix izango da pixkanaka umiantzako ausartzen juteko gauzak etxea. Eta bigarren aukeratu duten liburua da Nola daztatu ilargia, Michael Grenickena. Eta, historioan animalia batzuk agertzen dira, aldeala izan jirafia, dortoka, oantxen erakutzeko dizuetena, elefantea, dortoka, hor jirafa agertzen da, eta nahi dugu, ilargia daztatu. Gauzia da bakarrikan ez diala iatzen, orduan elkarlan egin behar dugu, ilargi hori daztatzeko. Eta, maieran lortzen dugu, danan artean ilargisa daztatzia. Eta, nire ustez, liburuak gauza txar bat daka, ez dakala emozio asko erakusten, ez dugu erakusten animalixan frustrazio hori edo tristura hori, eta horregaitxik batzutan gaitza alda izan animalixak sentitzen duena imaginatzia. Baina bestalde batetik gauza oson bat daka liburuak, niretzako da marrazkixak aparte de politxak diala, elkarlanan mezua oso ondo transmititzen doala, eta talde lana zelako garrantzia dakan azpimarratzen dugu, eta hori, eta nik uste liburu hau oso egokia dela ume txiki sentzat, hori esan deten bezala igual zaharrauantzako ez, zeo emozioak eta ez deu tratatzen, baina ume txiki sentzako bai, ze oso erreza da irakurtzeko,
oso letra handixalak gainea eta oso marrazki bizualak, eta errezata entretenigarria dela pentsatzen dut, eta oso balio politak erakusten doalako. Kaixo, nik aukeratu dudan liburu eskutalekoa da, hau, honako hau. Haur literaturako album ilustratu bat da, eta, bueno, nire ustez ez da oso ona, ez oso txarra, eta, bueno, horregaitzik iruditu da interesgarri kritikoki aztertzeko. Vale, liburu honek, irudimena, natura eta eskutalekoen ideia lantzen deuz, eta historizen zier haur baten esplorazioa eta fantasia ikusi alda. Eta ilustrazioari garrantzian dize emoten dotxie, emoten dotxo, hemen ikusten dozuen, ez hemen dana dau marrazkiz beterik, testu baina gehiago, azkenean marrazkiz egiez. Eta, momentu askotan irudizek testu baino gehiago transmititzen dabela esango naben. Eta, nire urtez liburuaren alderdirik indartsuena esango naben atmosferi dela, koloriek, marrazkizek eta paisajeek diren misteriotxo eta poetikoa sortzen dabe, sortzen dabela esango naben. Eta gainera liburek ez dutxo irakurleri zuzenien azaltzen historiz ez azkenin interpretetako aukerie emoten dugu eta hori interesgarri zehala esango naben aurrentzat, euren irudimena pizteko aukeri emoten dabelako. Eta, naiz eta bere alderdionak eukin begairekoz aurguniek, eta esango naben azkenin historize abstraktu ize aldala izen batzutan, eta hor txiki batzuk igual ez dabe ondo ulertuko zer kontatu nahi dan. Eta, ritmoari dagoken ez nahiko geldoa dela esango naben, eta momentu batzutan estetikari, narratibari baino garrantzian dizoa motin jakola sentidu dut. Eta, horregaitzik ez dut, jate iruditu liburu txarra, azkenin artistikoki oso zaindu eta finala dalako, baina enaben esango liburu bikaine dela bez, narrazioa ez dalako guztiz argize edo dinamiko. Eta, esango naben interesgarri zerala, baina ez guztiz borobile. Nik orain Loti Ederraren liburuaren inguruan hitz egingo dut. Loti Ederra haur literaturako ipuin tradizional bat da, eta historia honetan emakumezko pertsonaia baten inguruko kontakizuna agertzen da. Eta haren itxura fisikoak eta jokabideak garrantzi handia dute narrazioaren garapenean. Beste ipuin tradizional askotan bezala, garaiko balioak eta gizarte ereduak islatzen dira ipuin honetan. Hala ere, gaur egun ikuspegi hezitzaile batetik aztertzen badugu, hainbat alderdi problematiko aurki ditzakegu. Lehenik eta behin, itxura fisikoa lotutako estereotipoak agertzen dira. Hau da, pertsonaren balioa edo onarpena kanpoko ezegorekin lotzen dira neurri batean. Gainera, emakumezko pertsonaia rol pasibo batean agertzen da. Antzinako haur literaturan hori ohikoa zen arren, gaur egun pertsonaia autonomoak erabakiak hartzeko gai direnak eta aniztasuna erakusten dutenak sustatu nahi dira. Bestalde ipuinak ere rol genero tradizionalak ere transmititzen ditu. Pertsonarako hitzak bere funtzio zehatza dauka gizon edo emakumei izateen arabera, eta gaur egun aldiz literatura inklusiboagoa eta estereotipoak haustea bilatzen da erabat. Orduan horregatik, ni ustez Loti Ederra elitzategi izango edo hezitzaile bezala erabili behar. Interesgarri izan daiteke, ikasleekin modu kritikoan lantzea. Gizarteko balioak edo literaturako irudikapenak nola aldatu diren aztertzeko. Orain Txano Gorritxu liburua aurkeztuko dut. Txano Gorritxu haur literaturako ipuin tradizional bat da, eta historia pertsonaia ezagun baten inguruan garatzen da. Eta mezu nagusia obedientzia, arriskuak eta ekintzen ondorioak lantzea da. Urte askotan zehar ipuin hau balio moralak transmititzeko erabili izan da. Hala ere, gaur egungo hezkuntza
ipuinetik begiratuta hainbat alderdi kritikagarri aurki daitezke. Alde batetik, ipuinak beldurra erabiltzen du hezkuntza baliabide gisa. Mezu edo ikuskuntza bat transmititzeko egoera arriskutsuak eta mehatxuzkoak erabiltzen dira. Eta gaur egun metodologia positiboagoak eta errespetuzkoagoak lehenesten dira, nire ustez. Gainera, obedientziaren ikuspegi oso zorrotza agertzen da. Pertsonaiek katzak dituztenan ondorio handiak eta zigor moduko egoerak azaltzen dira. Gaur egun berriz, hezkuntzan hausnarketa, elkarrizketa eta ulermena sustatu behar direla uste dugu. Bestetik ere bai, ipuinak familia eredu edo genero rol tradizionalak erakusten ditu. Gaur egungo gizartean aniztasunetik urrun daudenak. Gaur egun, haur literaturak errealitate zabalagoak eta inklusiboagoak erakustea bilatu behar du. Beraz, labur bilduz, Txenagorritxu ez litzateke guztiz baztertu behar, baina bai modu kritikoan erabili. Horrela, ikasleekin batera, azter daiteke transmititzen dituen mezuak edo gaur egun sustatu nahi diren balioekin alderatu. Hala nola, berdintasuna, inklusioa, autonomia eta pentsamendu kritikoa. Kaixo, gaur Teo Valmerkado liburuari buruz hitz egingo dut. Lehenik eta behin, esan nahi dut Teoren liburuak oso ezagunak izan direla betidanik eta urte askotan zehar, eta helburu didaktikoa dutela. Aurrei, eguneroko egoerak erakustea. Kasu honetan, merkatura joatea eta erosketak egitea lantzen da. Hasteko, liburua irakutsiko dut eta orrialde batzuk irekiko ditut, historia norakoa den eta zer motatako irudiak agertzen diren ikus dezazun. Liburuak merkatura joaten den Teoren egunereko esperientzia kontatzen du eta lehen begiratuan haurtzekientzako istorio simple eta hezitzaile bat dirudi. Hala ere, irakurtzen eta irudiak aztertzen dituzun heinean, gaur egungo ikuspegitik problematikoak izan ditzazkeen hainbat alderdi ikus dezazuen. Nahiko simplea da, ikusten da, hemen Teo merkatura iristen da, hemen txakuterian, fruta dendan, ikusten dute hor, merkatuaren leku ezberdinetan. Arraindegian. Niri gehien deitu didan arreta genero rolen inguruko irudikapena izan da. Liburuko erosketekin lotutako ia irudi guztietan patroi berdina errepikatzen da. Gehienetan, erosketak egiten dituzten pertsonak emakumeak dira. Eta gainera, bikote edo familia bat agertzen denean, normalean emakumea da erosketakarroa edo haurraren kotxea eramaten duena. Gizona berriz, askotan alboan geratzen da edo beste rol bat egiten agertzen da. Beste adibide oso argi bat merkatuan agertzen den estena batean ikus daiteke. Fruta deskargatzen ari den pertsona, hemen ikusten da, gizon bat da. Hau da, indarrarekin edo lan fisikoarekin lotutako lanak gizonei eslaintzen zaie eta zaintza edo erosketekin lotutakoak emakumei. Nire ustez, horrelako irudiek modu inkontzientean estereotipoak transmititzen dituzte aurri. Aurrek irakurtzen eta ikusten dutenetik ikasten dutenez, liburuetan rol berdinak behin eta berriz agertzen badira, azkenean hori normala dela pentsatuko dute. Horregatik gaur egun garrantzitsua da aur literaturak errealitate anitzagoa eta berdinzaleago bat erakustea. Bestetik, iruditzen zait liburuak ez duela gaur egungo familien eta gizartearen aniztasuna islatzen. Familia eredua oso tradizionala da eta ez dira agertzen bestelako familia mota, kultura ezberdinak edo dibertsitate handiagoa duten pertsonak eta familiak. Gainera, historioa nahiko lineala eta simplea da, haurrak ikusle pasibo bezala geratzen dira eta ez da gehiagi sustatzen hausnarketa edo pentsamendu kritikoa. Gaur egun, haur literaturan gero eta gehiago baloratzen dira emozioak lantzea, galderak sortzen dituzten liburuak irakurtza eta aurrei modu kritikoago batean ulertzen laguntzen dieten liburuak erakustea.